Beno, bideo honetan progresio aritmetikoak aztertuko ditugu. Ikusi dugu aurreko bideoan, hauze, zer den segida bat, bai? Bale, eta bideo honetan, segiden barruan, progresio mota bat aztertuko dugu, progresio aritmetiko bat zer den, bai? Gero baditugu progresio geometrikoak eta beste batzuk ere bai, bai? Baina bideo honetan zentratuko gara progresio aritmetikoetan, orduan. Zer da progresio aritmetiko bat? Gai bakoitzetik hurrengo gaira pasatzeko, zenbaki bera, positibo edo negatiboa, batzen da. Eta zenbaki horri progresioaren diferentzia D esaten zaio. Adibidetxo batekin ulertuko dugu. Demagun, ondoko progresioa daukagula, bai? Progresio edo segida honi deituko diogu A, adibidez orduan. Lehenengo gaia izango da A azpi bat, bai? Bigarren gaia A azpi bi, hirugarrena azpi hiru eta bar. Eta konturatzen bagara, lehenengo gaitik bigarrena pasatzeko gehi hiru egin dugu. Bai? Bi gehi hiru bost ematen baitigu. Eta hurrengora pasatzeko bebai, gehi hiru, gehi hiru, gehi hiru. Beraz, denbora guztian, badakigu gehi hiru zenbaki hori batzen dela. Beraz, diferentzia edo D, kasu honetan hiru litzateke. Ondo da, orduan, nola lortzen dugu progresio aritmetiko baten gai orokorra. Bai, edo formula orokor bat topatzeko, balioko zaiguna, topatzeko progresio aritmetiko baten edozein gai. Adibidez, hurrengo A progresioko 100. gaia kalkulatu. Bai, hau da, A azpi 100 kalkulatu beharko dugu. Lehengo segida hartuta, edo progresio hartuta, zera ondori estatzen dugu. Bueno, A azpi bat, bi da, ez? Eta distantzia, lehen esan duguna edo diferentzia, hiru da, bai? Bale. Orduan, pausuetako bakoitzak, 3 unitate gehitzea eskatzen du, bai? A azpi batetik azpira pasatzeako, gehi hiru egiten dugu, gehi hiru, bai? 3 unitate pauso bakoitzean. Ondorioz, A batetik A 100 gaira pasatzeko, 89 pauso egiten dugu, bai? 89 eta 3 unitate gehitzen denez, pauso bakoitzan, 89 bider 3, hau da, 297 gehitu barko diogu 100. gaia topatzeko. Ondorioz, A azpi 100 izango litzateke bi, lehenengo gaia, gehi 297. Hau da, 289. Bai, orduan, orokorrean, hemen ondorioztatu duguna orokortuz, zera esan dezakegu, A azpieni, bai, edozein gai topatzeko, egiten duguna da, A azpi bat gehi N ken bat bider diferentzia, bai? Fijatzen aurreko hartuta, esan dugun bezala, A azpi 100 izango litzateke A azpi bat dela bi, gehi N, kasu honetan N, 100. topatzen ari ganenez, N ken bat, hau da 89, lehen esan duguna, bider 3 egiten dugu, bai? Bider diferentzia, eta honek ematen digu, 289 beraz, hau litzateke, bai, progresio aritmetiko baten gai orokorra lortzeko formula, bai, edo hau izango litzateke barkatu gai orokorra, bai, progresio aritmetiko batean. Bale, progresio aritmetiko gaiak batzea, bai, demagun, batuketa baten 10. gaia topatzea eskatzen digutela, hau da, progresioa S dituko dugu, S azpi 10. Bai, orduan, S azpi 10 izango litzateke lehenengo 10 gaien batuketa. Nola orokortzen dugu batopatzeko batuketa honen emaitza? Ba, begiratu. Hau da, hemen azalduko duena da, ulertzeko, hemendik ondorioztatuko dugun formula, bai? Orduan, demagun, S azpi 10 izango da esan dugun bezala, bat, gehi bi, gehi hiru, horla 10 gaiak, bai? Eta S azpi 10 ere, alderantziz ere, ordenatu dezakegu, ez? Jarri dezako 10, bederatzi, gehi sortzi, gehi zazpi, gehi zei, alderantziz, bai? Eta, bartzen badugu S azpi 10 bi aldiz, geratuko litzai guke, bi aldiz S azpi 10, ez? S azpi 10 gehi, S azpi 10 dira, bi S azpi 10, bai? Eta, fijatzen bagara orain, batuta, zenbaki bakoitza, bat gehi 10, 11 ematen digu, bai? Bale, hurrengo gaia ere batzen badugu, hau da, bi gehi bederatzi ere 11 ematen digu. Eta bar, eta bar, eta bar. Beraz,
n gaiko progresio aritmetikoan, muturretatik distantzia berean dauden bi gairen arteko batura beti da bera. Ez? Lehenengo gaia eta amaierakoa, muturreko gaiak, batzen baditugu 11 ematen digu. Hurrengo gaia eskerretik hasita 2 eta amaieratik hasita 9 izango litzateke. Biak batzen baditugu 11 ematen digu ere, bai? Ondorioz, egiten duguna da, zenbat aldiz gehitzen dugu 11? 10 aldiz, beraz, 10 bider 11 egiten dugu topatzeko emaitza, bai? Orduan, 2 aldiz S azpi 10, 10 bider 11 litzateke, hau da, 2 aldiz S azpi 10, 10 bider 11 litzateke, bai? 2 aldiz S azpi 10. Orduan, S azpi 10 askatuz, bi hau biderkatzen dagoena bestaldera zatitzen pasatuko litzateke, beraz, geratzen zaigu 10 bider 11 zati 2. Beraz, S azpi 10, bai, batuketa horrek ematen digu 55. Orduan, orokortuz hemen azaldu dudana, ondorioztatzen dugu ondoko formula. Progresio aritmetikoko lehenengo n gaien S azpi n, hau da, A1 gehi A2 gehi A3 horrela n aldiz batzen baditugu, bai, batura honela lortzen dela. S azpi n izango litzateke lehenengo gaia gehi n garren gaia, bai, batuketa hori, bider n, bai, ditugun elementu kopurua, zati 2. Eta ikusiko dugu nola 55 eman barko digun. Orduan, S azpi 10 izango litzateke lehenengo gaia gure progresioan, lehenengo 10 gaien batura da. Lehenengo gaia da bat, gehi 10 garrena, bai, orduan bat gehi 10, eta guzti hori bider 10 dela n zati 2. Egiten badugu eraiketa hau, 10 zati 2, 55 ematen digu, bai? Orduan, n gaien batuketa egiteko, formula hau aplikatuz, lortuko genuke emaitza. Beno, hau pizkatxo bat azalduta, ondoko ariketak, progresio aritmetikoen inguruko ondoko ariketak egingo ditugu, bale? Gaia hobeto ulertzeko eta barneratzeko kontzeptuak, bale? Hoixe da guztia.